galtzeko begira zaurituak gurutzatzen ditugu plaza desolatuetan. Gerra garaien mehatxuak airean doaz, justiziaren larru beltzak sardeskatuz, denboraren horratzak plegatzen jabiltzak. 11 esperientzia, 11 kontu eta milaka amets, bete direnak eta heltzeko daudenak. 3 hamarkada borrokan. Arrizko herri txiki zahar bateko kaleak gure egin eta etxe bilakatu diran lekuak eraikitzeraino. 3 izan dira Arrasaten izan ditugun gaztetxeak. Gurea lehenengoa, ospitale zaharra bigarrena eta Uharkapekoa azkena. 11 gazteren topaleku bilakatu eta haien ametsak egi bihurtzeko oasiak izan dira 3. Garaian garaiko haizebola dei eutsi eta aurrera egiten jakin duen asanbladak izan dira gureak. Ederrak bezain zoroak, egoera desberdinetara moldatzen jakin dutenak. Plazarraz betetako ibilbidea izan da azken 30 urte hauetakoa. Gustuko dugun zerbait bizitzean sentitzen duguna. Kilimak sabelean, lasaitasuna, alaitasuna eta zoriona. Bada askoz gehiago ere. Ezkutuko lekutan, ezkutuko lagunekin bilatzen eta aurkitzen dena. Hori guztia izan daiteke. Dantza eta gaua, barreak edo lana. Konpromisoa, utopia, musika, lagunak, herria eta bizitza. Izan daiteke laburra edo iraunkorra, azalekoa edo sakona. Asanbladakideen arteko begirada konplize bat ere izan daiteke. Borobilean eseri, koadernoa zabaldu eta mundu berri baten koordenadak elkarrekin idazten hastean sentitzen dena. Baina zerbait bada, amesten duzun hori da. Esna zaudela imaginatu ere ezin duzun hori. Bizitzaren sua pizten duen txinparta. Bizipozaren auspoa. Plazerra da. Ustelen kontra irribarre egin eta amets txikiak egi bihurtzea. Belaunaldiz belaunaldi. 30 urtez. Plazerra, gurea eta zuena. Ongi etorri, Arrasateko gazte alternatiboen kofradi organizatura. Nik garai hartan 19 urte nituen. Garai oso politiak, oso gogorrape bai, Kalia zauen bizi-bizirik, kalian kriston mugimendua goten zen, zebero petauta goten zen, gaztiekin, gaina langabezi handiza zauen, jenden bordo bat gauzen paruan, eta kalean elkartzen ginen, ez da gaurko garaiko bezalak gauzak kalian pasatzen ziren, ez pantailetan, ez. Eta horrela goratzen dut, pintada askokin kaliak, bizirik, giza mugimendu asko, antimilitaristak, antinuklearrak, ekologistak, sindikatuak, kriston borbor zauen kalia. Gu hasi ditzen biltzen laguntalde bat oso aspertuta egingo zelako. Igual kaleko giruen bez gauen larreien kajetan eta erabaki gauen olako deialditxo bat itxia, bileratxo bat itxeko, ezta? Eta gero handik gutxira, 15-20 bat lagun elkartu bitzen, eta erabaki gauen bileratxo horrek sindikatuen etxia. Gero ara sindikatuen etxera batu zen beste jente bat, eta talde nahiko politxa antolatu gauen, ez? Bizen bitxartien,
guk itxen gituen bilerak udaletxekuekin bebai. Zeia, bueno, ideia zan gaztetxe bat lortzia, ez? Guretako espazio bat lortzia. Baina gure gauen hori lortzeko negoziazio bat itxia udaletxekuekin. Osea, okupazioa berez etzan gure helburua. Izen leken bitarteko bat gaztetxe bat lortzeko, baina bueno, momentu hartan guk ez gauen kontempletan, gu bakarrik gure gauen lortzia modu honien udaletxiekin negoziaute eta adostute mataderue. Eta horretarako ingauen horako eskari formal bat. Eta aurkeztu gituen eskarixakin batera 1000 sinadura. Bueno, itxoitzen eta etzatorren erantzunik udaletxetik. Eta olako baten esan gabe, deitxo inbi, ze pasau da honekin, ez? Eta kultura zinegotziakin izketan hasi gitzen, eta olako baten esan euskun, zuen eskarixa ailega uzan, eta sinadurak eta hori, baina galdu indiai. Ez dago ezer. Eta zelan ez dagoela ezer da, ez? Hori dana traspapelau eroen jako eta ez dakigu ezer. Eta, karo, hori erantzune hori ikusitza, gu asko azarratu ginen, ez? Eta gero handi gutxira, aste batzutara holan, batien entera hogitzen, mataderua bota inzabiela. Baina holan egun batetik bestera, ezer esan barik guri, jota bota inzabien dana, ez? Eta, karo, hori ja ikusitza, esan gure bidea okupazioa da. Bide instituzionalak ez dauen muten gehiago, agortuta dau, orduen, bide bakarra okupazioa da. Eta hor hasi gitzen, topetan beste lokal bat. Eta urten zauen gurea izena, ez? Gero ja, apur bat gaztetxera gerturatu ginenean, edo ideia horretara, apur bat islada izan zen, ez? Orduko garaiko okupazioa, nahiz da guk nahi izan beste erabatekoa izan, eta adostu udalarekin beste historia bat, patala agostika bat joatian eta barrura, ez? Eta hor sortu zen ertzainarekin konfrontamentua, desalojua, eta baina gaztetxea berabe izan zen orduko errealitataren islada bat. Eta inkluso ohiko funtzionamentua. Ohiko funtzionamentua langabezi handia zauen bai, asanbladako gazteen artean, pentsatu genuen taberna bat, edo bertan zauen tabernia martxan jartzia, eta adostu zen, asanbladako langabetuak izatia kudeatzen zabiena. Gaztetxien hasiria oso hunkigarria izan zen olako indar leherketa bat, esplosio bat, zauen energizia hor nunbaitzen gordeta, eta jentiak hori ataratia gure zauen zela baitz, zauen hori biharroi bat zauen, zan eferbeszentzia, zan olako katarsi moduko bat, eta gaztetxi irakitzen. Eta egunero pasetan ziren gauzak, eta egunero hazen taldia joten, hazen performantziak, hazen txitzaldixak, jentia etorren, jentia bagoien, kanpotarra petorten ziren ikusten, entzunda, ze gertau zen horta. Eta egisa esan, izen zen oso sortzailea, energizia izen zen aldebixetakoak, bai negatibua eta bai positiboa, nik usteot hori dana inzala osagarri, bi muturrak bat inauiela, eta horrek emun zauela olako gauza oso berezi bat, oso espeziala izan zen dana, Bat zan apur bat, energisa bat sortzekoa, gauzak eraikitzekoa, eta bestia zan apur bat botatzekoa eta oso destroi. Baina, klaro, orduen bezaten zan, eraikitzeko, sortzeko, lehengo bota inbida, zarra, bota. Eta gure zan apurtu, lehenguakin apurtu, Eta, horrek izan ziren, 4-6 hilabete, nik kalkuleta dau, 4-5-6 hilabete, olako estanda baten, Eta oso gauza politxa. Ze pasau zan, nire ustez, izan zela kriston fiestoia, eta ez gauela, inopestauela aurre ikusi bixamonie. Bixamonarako ez gingo zen preparuta, Eran los momentos de los finales de los 80, principio de 90, y en Euskal Herria había un gran problema, que era el tema de la heroína. En realidad ni la sociedad ni nosotros, por supuesto, estábamos preparados para hacer frente a esa historia, y entonces de alguna forma, desde mi punto de vista, la heroína fue un poco la excusa fácil para ir contra el proyecto del Gaztetxe. Claro,
Arrasate, de hecho, fue uno de los pueblos de Guipúzcoa donde la heroína hizo mayor daño y así. El Gaztetxe tuvo momentos muy guapos, hicimos cosas súper bonitas, actividades, teatros, charlas, conciertos, venía gente de fuera, flipaban con esto, claro, era un cine, o sea, era un lugar maravilloso, un Gaztetxe de los mejores que había por Euskal Herria entonces, o sea, físicamente así era la hostia. Nos coordinábamos con el resto de Gaztetxes de Euskal Herria, todos teníamos de alguna forma casi la misma problemática, en realidad, con el tema de la heroína. De las cosas positivas, por ejemplo, del Gurea, pues se podría decir que las más importantes fue la creación de una radio libre, Zorgina Irratia, una radio donde de alguna forma pues pretendíamos que la gente sin voz pudiera tener voz allí y allí había programas de clases de euskera, de poesía, estaba por supuesto los colectivos feministas, los internacionalistas, los ecologistas, o sea, eran un mogollón de horas y horas de emisión todos los días, o sea, a la tarde, y cada semana nos juntábamos y hacíamos la programación y tal, y era súper guapo. Y luego, bueno, pues llegó el momento un poco el momento de inflexión, el momento que hizo que nos cuestionáramos de alguna forma si merecía la pena estar recibiendo tantas hostias por todos los lados. Porque de alguna forma lo que considerábamos que los aliados naturales del ayuntamiento pues no se convirtieron en aliados. Y de hecho en un concierto donde para nosotros significaba muchísimo, que era para poder recaudar algo de dinero en un concierto de la Polla Record, pues hubo dos personas que nos cortaron la luz, nos cortaron con una azada los cables. Bueno, pues después del corte de luz, a las 2 semanas o así nos volvieron a dar la luz, pero de alguna forma para nosotros eso no era tanto el problema, tener luz o no tener luz, sino un poco la actitud que iba a seguir manteniendo el ayuntamiento. Entonces, en un momento dado hicimos una asamblea y la asamblea decidió entregar las llaves al ayuntamiento, ponerles la pelota en su tejado y que ellos movieran ficha. Y afortunadamente luego vino gente joven nueva con ganas de hacer cosas, con ganas de reivindicar, negociar y consiguieron el Hospital Viejo. Neu adibidez gaztetxoan nintzenien, egoten nintzen hor, gurean, eta baina nauen militetan. Horatzen asko eten nintzela, atzaldetan, asamblea batzutara, tabernan egoten ginean, ikusten genitxon taldiak soinu probak eitzen, Zorgina Irratira behin baino gehixotan inbitago eskuen, baina entzule moduen ikusten, eta flipa bitxena benan zauen danakin, ez? San danetik, ez dakit, esplosio bat zan. Zan mila gauza zauko, baina esplosio bat. Eta baina nauen militetan bertan. Eta gainera gabetan ezin izan nintzen joeten kontzertutara. Sostien izten. Eta gero, gu kinki batzu ginean, Zeberon egoten ginean, Klaustroetan egoten ginean, gure orduko gauzekin. Geuken poso bat hor, gureatik etorrena, baina igual ez nintzen hain kostiente. Eta bere sasoien gazte asko moduen egoten klaustroetan gure anonimotasun apur bat eukitzen eta gure gauzak eitzen. Eta han gure oso hurbileko batzu, gure taldeko batzu sartu ziren bertara, ona ospitxal sarrera, ja kultura 15 aldixea egon da gero, zauelako dana pieza baten esan genke, ja ezauen gelatan. Ni nire esperientzia, ni bizi zen nagoen gaztetxe gurea pixkat, eta hortik naukon ja referentzia bat, eta gero ni egoten nintzen klaustruetan eta, baina ni ez nintzen izen okupau nauena, izen zen hemen dauen bat. Sartu ginean, hasieran zen juntetako leku bat, baina nik uste berehala gureatik ekartzen ginen poso hori horra hasi zala, ez? Eta momentuen pentsa ginen, merezi zagoela gaztetxe bat eitxia. Aurreko gaztetxea gureak aga zeukan, ez da? Arrasateko gazten asamblea da marka moduen edo asamblea moduen.
Eta konstiente eginean, poso hori egon basauen be, generazio horre bukatu bala nahiko erreta, bere momentu. Eta gainera, konturatzen ginen erreganetan ziela Ordiziko Gazte Asamblea, Bergako Gazte Asamblea, eta pentsu ginen. Guazen beste izen bat opetan. Okurriu jakun inginen lehiaketantzeko bat, okurriu jakun hiru bat izen, ez ditut bestia gogoratzen, baina txosuk eta neuk asmatu ginen Arrasateko Gazte Alternatiboen kofradia organizatua. Oso izan xelebria zan, humoriaz bizi ginen gauzak eta nuztende jako moduen, eta hoxe urten zan. Eta, zorien esan, 30 urte pasau dira ordutik. Baina beti esan got, beste poso eta irakaskuntza hori hor egon dela, hor bizi izan ginen da. Sartu ginen, eta hor hasi izan pizka bat, jentia sartzen, da ideiak lantzen, ja hasi izan pilpilien pizkat ideia horrekin. Hasiaran esaben gauza hundirik, egon itzen ginen hor, elkartu, eta zaben pinpon bat eta gauza batzuk, eta gero ja hasi izan hitz egiten autogestionatzeko, eta gauza barra bat itxia, eta ja hasi ziren hor ideiak bakoitza bere moduen. Gero gureako jentia bebai hasi izan hurbiltzen, orduen danon artien, hasi ginen pizka bat gaztetxeari forma emoten, hasiera baten zan egoteko leku bat bezala, lehenengo sartu zienien, txoko bat, baina gero ja nik uste dut sartu ginen jente desberdina, hasi ginela ideia gaztetxea berriro martxan jartzeko. Gube konstiente ginen azkenen gara jortan, zehose behar zan. Gazte erixia zauen, klaustroetan, orden lokali betzauen, oin dauzen moduen, onerako ero txarrerako. Eta hasi ginen lanien ez jakintasun osuakin, baina gauzak etxeko guakin. Gogoratzen dut hori aste santutan okupau sartu baginen, handik uda aurretik, ez dakit noiz esaten, nunbaitzen apuntauta dau. Igual maiatzien o ekainien agako sortu zen, hasi ginen biltzen, asamblak eitzen ginen ilusinoz, kontzertuako hasi ginen eitzen, lehenoko izen zen Sementerio da Sakarrak, esan gure borondati izan, taldiena izen zen, eure gure beljo, gero agertu zen talde aleman bat, derrepente hemen Sleep Revenge, Berlinetik, eta arek joven bi astetan 3 bider, Sukarrakin, Zutagarrekin, gu flipauta, da hau, basan olako gauza bat. Oso lokala ondixea zen, oso lokala ondixea eta kriston aukerak emoten ditu, orduen kontzertuak eitzeko leku gutxi eusen, gaztetxeak bauzen, baina asko ez, eta nomarin txikixa bat ziren, eta kontzertu aretik etzauen holan komerzialik, ero ezauen zirkuito bat holan. Eta konturatu orduko, bai musikan eta bai beste gauza askotan, buru belarri bili ginen. Mugimendu asko zauen, jentia implikauta zabien gauza askotan, gero garai hartan adibidez eragile asko erabili zauen gaztetxia bebai gauza gitzeko, euren bakoitzak bere kauza gatxik edo bere ideien gatxik kontzertuak antolatu eta asamblea beti elkarlanian itzen zauen eragile horiekin, eta mugimendu askoko garaixa izen zen. Baitxabe, azkenian guretzako gaztetxi esan gure txiez, eta gure inkietudiak edo gu barruen zaukogun gauzak aurrera ataratzeko espazio bat zan, Adibidez, antolatu ginen ikastaruak, sexualitate aste bat egon zan, adibidez. Salako gai bat, zaukagulako interesa ikesteko eta gure artean hitz egiteko eta beti gauzen horrekin da zagoen segatxik ez, guazen egitera zer, jendia torteko eta egon zan aste bete oso interesgarri bat. Sexologia zerbitzutik betorri ziren laguntzera, antikonzeptiboak eta ekarri zituzten, erakusteko eta etorri ziren oiulari klaun, klaun klusioak egitera, eta ekintza desberdinak egon ziren. Eta hortaz aparte beste ikastaro asko egon ziren, gaztetxian izan Larruzko ikastarua, Malabarrak, jenbeak jotzeko ikastaroak, Iñaki Bruña eta nola esan hau, Nik Tuilekin, on zan. Garai hartan, gaztetxien koordinadorak martxan zauela, eta gu batez gure asambladak baiarako gaztetxiekin erlazioa ondixea zaukogun.
itxen zitugun, ez dakit nien nazdut gogoratzen 15ean behin izaten zen, gehiago, baina bueno, bilerak ona etorten ziren, edo juten ginen bertara bebai, Plaentxi, Bergara, Elgoibar, Ermua eta erlazioa ondisa zaukun, eta itxen ginen elkarrekin gauzak, askotan, eta holaxe, gero baitxabe, atxeten kontrako asanbladak bebai, hemen leku euki zauen, eta baiaran indarra hartu zauen, eta hemen gaztetxian itxen ziren bilerak bebai. Garai haietan juten ginean, aztian 3 kontzertu ikusten ginen zen, de media, más o menos. Eta, karo, zeren gero 2 pertsona, kriston ondiokan jarraitzen daue festivalak itxen, dituzten milaka, eta horti datorrela, ez da aretua eta bai, jauzi izan eta koinzidu zauen horregaz. Baina gauza horre diala importantienak, zauela, ez dakiz, zakon giruak eta eruaten gintxuan gauza horietara. Ez da aretua, ez, pertsona zian. Ez da gero koordinadora kontuakin eta bai itzegin jo, ze itxesan, ze ez, eta ere be injarra aukizauen guretzat oso la señora sakolako bebai, gustora goten ginalako, etxe ginen zen eginoan gauza bebai. Hori, festivaletak eta dirua lortzeko pufo batzuk betetzeko, FMI-rako manifa baterako Madrilera autobusa ordaitzeko, Lapoian kontzertua, ez dakitxolako, edo liburu orkestpenen bat, adibidez, justo lakue bakarri ginuan, hitz egitera orkestera liburua, esos asesinos que impunemente matan miles de personas al año, los automóviles. Ez dakizalako gure hildo politikoa da gure pentsamoldia eta horti zoialako. Eta guk nahi ginoalko aurra rebindikau eta hori bultzatu. Ez, Mondrauen politika bakigu zelan zauen dana, puri-purixan zauela. Esan biharra daun ikusteote gaztetxean nahiko anitza zala, ez zauela enkasi euta inun bez. Ez dakit, hemen basebitzen bai garaiko txinuak, bai basebitzen ezkerra bertzeleko jentia, eta basabien be bai anarkista giroko jente asko. Eta itxesan festival bat jarraikua, itxesan aekako festival bat, eta itxesan por el descenso electoralko festival bat, edo Likinianoko jentia eta Bilbokua, intxumizuen festivala bitxezian, jaixak, iesekimenako jaixak eta festivalak, pura danetik. Bai, martxoa 8ko kontuaz be bai, neska talde batek itxezauen garai horretan bere euren ekintzak, eta nahiko anitza ikusten dauen, baina lokala laguntza zauen, obviamente, baina zan geixau gure bizitza. Ohartu gabe arrunt bilakatuta. Ospitale zaharreko azkenengo urteak gora beratsuak izan ziren, eta aldaketa sakonak beharrezkoak zirela iritzita, gazte belaunaldi berri bat sartu zen asanbladan. Horrela, belaunaldi berriaren esku geratu zen urrengo gaztetxearen negoziazio prozesua eta gaztetxe berria amestu eta eraikitzea. Uharkapeko gaztetxearen zain egon ziren garai hartan, Arrasateko Altamira auzoan kokatuta zegoen lokal txiki baten egiten zituzten asanbladak. Agakoren sua bizirik mantentzea eta herrian agakoren presentzia bermatzea ere egokitu zitzaion gazte belaunaldiari. Garai hartan ospital zaharra zurrunbilo bazan eta gazte talde batek erabaki euen horri buelta bat emutia. Eta nire gure oroitzapena da, garai hartako asanbladetan jende asko biltzen zala eta sortu ziela dinamika berriak, gu oso gaztiak ginen. Eta bazan igual ilusio garai bat edo, nik gaztetxiaz nabalarri ezauketan, adibidez kontzertu pare batera fanda besteik ez, baina aukera emun jakun asanbladetan parte hartzeko, garai hartar arte atiak zazen itxita edo zehose harrarua zan, eta derrepente zabaldu ziren atiak herri guztian dako, eta oroitzapena da asanblada oso jendetsuak, eztabaida ugari, ilusio garaiak. Errelebua hartu zabien gu baino nausixabak ziren belaunaldi batzuk, eta haiekin ikasi ginen zer zan auzolanien jardutia, zer zan elkarlana, eta baitxa apur bat edo ordura arte edo azken urtietako dinamikari buelta emutia. Udaletxeakin zaukun harremana batez ere zan bizilagunen kexak eta gauza
olako gauzatxuak kudeatzeko, eta, bueno, ja, eraikina utzi behar ginen mamua etorri zanean, asanbladan sortu ziren eztabaida sutsu asko, posizio ezberdinak eusen, hauen erresistentzia planteatzen hauen jendia, bazauen beste lokal bat okupatzia proposatzen zauena, hala eta be, azkenien agakok erabaki euen nola egite edo udaletxeari aukera bat emutia, negoziaketan parte hartzia eta gaur egun gaztetxea danean diseinuan parte hartzia. Neiko garai xelebria izan zen gu berez oso gaztiak ginen, eta ordura arte gure referentiak eta gurekin lanin jako jendia sana poliki-poliki hasi zelako faten. Azkenean barran arduria gauken, kontzertuak eta ekintza desberdinak eta antolatzen ginen, da bapatian tokau jakun lokala ustu eta gaztetxe berrixan zai geraketia. Udaletxeak mutzuzkun lokal bat hemen Altamiran, azkenean aterpe bazan, baina bakarri balixo zuzkuna, asanbladak eta bilerak bertan itxeko, ezin ginen beste inolako ekintzaik eta antolatu bertan, zan etxietako lako baju bat. Eta, hala eta guztiz gure asmoa zen, garbi gauken agako bizirik mantentzia zala gure helburu nagusisa momentu horretan, eta ostiralero batzen ginen bertan, gabeko 10 ostiralero, garai hortan eztabaidatzen ginen gauza pila baten inguruan, zaukogun alde batetik, gaztetxe berrixan negoziaketak udalakin eta bilera horrein nondik norakuak eta komentatzen ginen gure artean, baina garai hortan pilpilian edo zauzen gaixen inguruan eztabaidatzen ginen, akordetanaz autopista zala, garaia, Urkuluko megaproiektu hori superportuana eta danetaiko eztabaidak eukitzen ginen. Horrez gain, gazte kontseiluakin batera, baina agakok batez ere hartu zaben motxila handiena antolatu ginen polikiroldegian kontzertu bat, Fermin Muguruza handierreta irainana. Egisa esan, guretzako izan zen sekulako apostua, sekulako lana, eukizaren oi hartzuna, emaitza, oso politxe izan zen gure buruak ikustia gai horrelako zozer antolatzeko eta aurrera eramateko. Gentozen apur bate esperientzia batetik, gaztetxe zarra bazauen jauzitxabe pixkate utzik erixan, eta formula desberdinak probau ziren ezauienak funtzionau, zela baitxe zatiarren, da gure kezka izan, alginun ekidin berriz hori gertatzia, eta hortarako erabaki ginen esperientzia desberdinak eta ezagutzia, eta garai baten hori inginen, ibili ginen Euskal Herrian zehar, beste gaztetxe eta gazte asanblada batzutako esperientziak eta jasoten, eta esango nauke, garai berdinean azten dela gako parte hartzen Euskal Herriko gaztetxe eta gazte asanbladen koordinadoran, eta asanbladako kide batzuk oso modu aktiboan hasi ziren parte hartzen koordinadoran. Guretako Altamirako epoki izan zen legu luze bat moduen, gure printzipioetan eta gure ideietan bileretan ibiligitzen, udaletxiaekin, asanbladak ez ziren gelditxu, behin da berriz organitzen askotan astiak pasa eta ez dauen ezer mamirik, aldaketan zen askorik. Baina bai planteau gendun, hau izen bizala hori, jente askontako herrixak behar zauen leku anitz bat izango zela ez. Hona etorri gintzen momentuen, giltzak emuzuzkuen eta ikusi ginen benetan zelako jaleu hauen hemen ez. Baina, honegatxi borrokatu ginen ez, eta baukon azkenien. Guk argi eukona zen, ez zala gauza bat emundakue, ez zala opari bat olentzerok ekarritxako, ez gaztio lortutako gauza bat zala, eta gaztien borroka esker lortutako eraikin bat zala, nahiz eta eraikina bakarrik izan, ez? Gu argi eukon, hau kontenidoz eta ondo bete bizala, ez zagoela balixo zartzia olako gauza berri baten eta galtzie hortan, ez? Eta orduen lehenengo kotik ideia izan zen ati zabaltzia, herrixe zabaltzia,
gehu argikulako nundik gentozen, ez, ze erentzi eukun, eta ikusten ginen arazu esan hori. Enklaustroa beginen gure kontuetan bakarrik, eta jendiak erantzungo hauen. Bilurra eukun, denpora asko ongitzelako gaztetxe barek, eta jendiak etzakigun animauko etezan, etorriko etezan onaino, hemen frontoiatzeko zulo ontara, atrebiruko zen gaztiek etortzera, eta rengo ginen leku poli bat, ez? Gako kinzauen deialdi bat herri mailan, eta ez dakit iberak esperoko zabien ero ez, baina kriston oi hartu neuki zauen, eta jente mordo bat hurbildu ginen bertara. Eta sartu ginen danok barrura, eta ikusi ginen edifizio txarra, dana pareta txuriz jositxa, eta bi pixu zaukona, utzik zauen, ez zaukon bizitzarik ondion. Baina, guretako izen zen, leku berri bat, eta ez egekikun oso ondo nora gentozen bez. Zehozegatik gingo zen hemen, zehozerrekin ez gingo zen konforme, zehozer biher ginen beteko gintxuena, o ez daki zehoze falta jakun, ez? Eta horregatik gingo zen gazte guzti horreik hemen. Hau zabaldu ginen momentuan, da egon erantzuna, kristona izan zen, ez? Asamblada erraldoiak etorri ziren, kuadrillak etorri ziren, gu gentozen, epoka batetik, 10-12 lagun oso kontzientziauak, gauzak oso garbi aukienak, eta olako asamblea batetik gentozen, ez? Eta olako edifizio txar batera etortzerakuen horrek bide musauen asamblea erraldoiak iztxetera, eta askotan desbariatzen ginen asko, ez? Eta eskerrak hor geunden, apur bat jarraitzeko asambleak eta edifizio honek eskatzen zauen dinamika horreitan, ez? Lantaldiak sortute hau zen ja Altamirako hortik, barne eztabaidak eta auki ginenetik, eta orduen hau izan zen apur bat enkajatzia, bai jende berrixan gogo beharrak, bai guk ikuste ginen beharrak, ez? Izen zen epoka bat bastante politxa, ze lortu hoben negu hotz horretatik loraldi bat izatera, ez? Pasau zen, asambladia bera eta gaztetxe bere, bai, ez? Garbi haukon, gaztetxea gaztiok eta asambladak etxen ginule, ez? Batzuk etortze ziren, erabiltzaileak askotan asate zaben, hau ez da gaztetxe bat. Eta zan bakarrik igual bere gustoko musika etzalako entzuten, ez? Eta nola ez dela gaztetxe bat, gazte asambleak eramaten badau eta autogestinua aldan este aurrera eruten badau, ez? Gaztiok eta asamblea horrek erabakiko dago, gaztetxe badan, no ez dan, ez? Entendiuten ginen, gaztetxe bat ez daukela zertan okupau izan, okupazioa bide bada, gaztetxe balortzeko, ez dutzu nien inork aitortzen daukizun tokisa, ez? Guk zorienoz lortu ginen, olako lokal bat aukitxie, eta urte luzez iraunten dabilena indako lan aiesker, ez? Gu jaso ginen erentzia hori, zan borrokatziena eta daukotzun leku hori defendatziena autogestinua erabilitza, eta hori lantzen alegindu ginen. Jendian dako espazan okupautakua etzan gaztetxe bat. Gu beti ezagutzau jendia, segi, hartu zure gustoko ideiak, zure gustoko jendia eta okupau eta gu lagunduko tzugu. Eta hori bada zure premisa, segi okupatzera eta lortu zure lekua eta
zure ideiak aurrera atateko leku bat, ez? Zorionez, okupazio eta enfrentamendu zuzen barek lortu ginen olako lokal bat aukitxie, eta hori, esfortzu handixe izan zen asamblea horrendako, eta hemengo dinamikak erun gintxuen beste dinamika batzuk hartzera, ez? Azkenean ospika, kataiak apurtutan, ikusi dezakegu berriz, euskaleaz batutan. Hainbeste sufrimendu, izan du amaiera. Bueno, gero ja hasi ginen lehenengo asanblada horritara etortzen, eta Gakoko kide zien aurretik sentozen horrek, ez? Eta gero izango ginenok batu ginen lehenengo aldi hortan, badanok isilik egingo zen, izen ziren oso momentu inkomoduak bebai, ze ez ginen ezagutzen, orduen, karo, zuzatoz leku batera, jakin bariko ondo nora zatozen, badakitzu autogestionetako leku bat dala, zuk parte gurozula horrena izetia, baina ez dakitzu zelan, bez. Ze, ez tozu, oza, 16 urtekin, ez? Esatozona 15 urtekin, ez dakitzu oso ondo, ez dakitzu berbaitzen jente aurrien, ez dakitzu zebez. Ez, orduen, eta gero, Gakotik zatozenak, euren ideia klaruekin, ez? Ze gure zauen hemen gaztetxo honetan zer gure zauen eraiki, gutxi gora bera behintzet baukien buruen. Orduen, karo, bazira izen zen apurra zaila. Egin gozen kaletik gentozen guzti horreik eta txakursarrak, ez? Ero aurretik badana mastikauta zaukien horreik eta ideia batzuk behintzet, finkuako, bueno, basakixienak zeintzuk aurrera erutia gure zaubien behintzet, eta hori, orduan, karo, izen zen kaos bat. Zan kaos bat, ze hemen hasieran inok ez zauen itxen berba, eura bakarrik zazen apurrat hori dan aurrera erueten, kanpotik zatozen ideiak askotan ziren zentzuakin, azkenean zatozenak beretako zentzua dauko eta zentzua euken igual gaztetxe barruen, baina igual momentu hortan ondion ez daukon zentzu hori, ez? Lehenengo inbizan azan zimentu guzti horrei finkatu, ez? Gero ideia horrek aurrera atateko. Eta holan fanzan, asanblea poliki-poliki indartzen, eta ja gero bebai gure artien harreman horre sendotu zinean bebai guia hasi ginen apur bat hau gure hartzen moruen, ez? Orduen, ja poliki-poliki ja zure bigarren etxia moruen bihurketan da, eta ja zatozona ja beste gauza batekin, eta ja ardura horreik ja ez die lana. Ja die zuk itxia guruzun gauza benetan, ez dakit faltan hasten zara zu botaten gauzak, ez dator rin horrezaten, hau inbida ez zu botaten dozu faltan, ez hori inbidala. Eta, ez dakit, poliki-poliki holan junzan dana bere lekura, ez? Eta, ja apurra zinkatu zanean hori, nik uste dut eurak ja ikusi zaubienean, konfiantza hori zaukienean, ardura potolu hauak, ez, gure gain izteko, baina poliki-poliki fanzan transizio hori, fanzan oso ondo inzaubien, izen zan hori izan birra dau, kriston lan inzaubien, ze dan apur bat gogor egon arte ez zaubien soltau ardura horreik. Orduan gero hasi ziren diru zaintza, barra, baina beste izen aldaketa batzuk egon ziren, pertsona aldaketa batzuk egon ziren, eta behin aldaketa hori inzala be, eurako egon ziren denpora dana, kriston solapia inzaubien, eta egisa esan errestu zaubien dana pasada bat. Orduen, behin aldaketa hori egon zala gaztetxea oso gogor zauen zentzu hortan. Antolaketa aldetik, gogotxu, konfiantzia hartuta ja, eta ja horra hasi ginen, ekintza desberdinak itxen, ja asteroko rotuina bat erueten, kontzertuak, liburute gisa sortzen, aurrera eruten gehiago, egunerokotasuneko bizitza bat emuten gaztetxe honi.
Gu sartu gitzenerako eta aurrekuek injeko lanai eskerrak. Zigitzen apurua, hau edukiz bete eta autogestinuen bidetik hau guztio jasten da, josten da, eta guk gure gituen gauzak aurrera ataten, ez? Ja geuken asamblada bat estrukturatua eta gabitzen ja dinamika batekin, ja lantaldiaken ja oso involukratuta gu asamblada bezala, oso indartuta asamblada bezala, lanien atope. Lanien asko. Kontzertuak, ziniak itzen gauen asteburutan, mila gauza, asteburu turnuak. Eta aldu zen momentu bat ja, dinamika, inertzia hortan sartu ginela eta gure izen gauela pixkat apurtu ero hasi analizetan, zertan genbintzen bilakatzen. Pentsuta jakun zala lana eta mucha mierda, gero igual ez dakit, beteten gintxuen igual, baina uste gauen asamblada bezala beste gauza batzuk espero behar ziela, ez? Uste dut bi gauza berezi gertatu ziela. Bat, hasi ginela pentsetan autogestinoan, konturatzen ginen, adibidez kontzertuak geuken bakoitzian, bokadiotan hemen ondoko tabernaten gaztetan gauela diru mordo bat, eta horrek ezaukola zentzurik, eta orduan sortu zen pixkat sukaldian ideia, eta eraiki zen sukaldia. Eta horrekin lotuta, esan gan, izen bigara autogestioa beha gure janekin, eta orduan hasi ginen, kasi hortua okupetan hor dauen lursail hori, eta lan pilo bat ingauen hor, eta pasada dizen zen, asko disfrutau gauen hortan, hasi ginen, ez dakit, ni bentsat hor ja beste epoka bat moruen gogoratzen dut. Aurrekoa ondo zauen, baina zan, lehen esan dutena, inertzia bat, eta hori ja hasi ginen gure buruak zaintzen. Eta esate baterako hasi gitzen trikilitrakala fanzinie sortzen, bertan gai diferenti lantzen ziren, herriko gaztien problematikak edo testu sozial edo politikuek, literatura bai, komikiren bat, bakotxeak gure hauena, oso libri esan da e-mailera bilketauen jentiek gure hauena eta bertan agerketa zen. Eta, iraun hauen bastante denporan, nik oso akordu hona dauket. Da horrekin batera, itxungi irratixe sortu gauen, apur bat hildo beretik, hori, gure burue ezagutarazteko, jasteko, lanketa horrek itxeko eta itxungi irrati libri sortu gauen. Gero, bide beretik beti errebeldia horretatik eta burujabetzatik serigrafia tailerra martxan jarri gauen, guk gure kamisetakin, gure poltza, gure banderolak, guk gure gauna itxeko, baina beti errebeldiatik eta guk geu izeteko, ez? Eta gu guzti hau itxen gauen, kritikotasunetik, errebeldiatik eta beti zuk zeukin filosofia hori kontuen hartute. Guk geuk itxe horrek heldu itxen ginduen eta asamblada moruen eta errixei begire ez? Eta gure buru jabetza lantzeko edo. Orduan, guk geukin, zuk zeukin, autogestinotik, buru jabetzatik eta hortan heldu eta lan puntu horretatik itxi, ez? Tatuaturik jaio denak zer espero du, tabakoaren keak original. Ez gauen gura gaztetxe irla bat izatia, ez? Eta orduen Arrasateko eragile ezberdinekin elkarlanean hasi ditzen, azken finean subixak eraikitzeko, eta adibidez Txatxilipurdi elkartiakin hasi ditzen apurua gaztiak ona erakartzen, eta orduan etortzen ziren serigrafia tailerretara. Poliki-poliki txikila handia hemen itxeko eskaintzain gauen, eta uharkapekin batera usan beste gune bat.
Aedetik be, txak taldia hona etorten zen, urtean behin jaialdi bat itzen zauien, eta gero be, DBH-ko lauko ikasliekin hona etorten die, hitzaldi desberdinak eta holan entzutera. Bestera gile bat askapena izango litzateke, eta gero herriai begirabe karnabalak indartzeko, karnabaleko antolaketan be parte egitzen, eta hasi ginen desfiliak kalian, desfiliak itzen eta jendiai gonbidatzen desfile horretarako materiala eta karrosak eta horretanak hemen itxeko espazioa eskaintzen. Azken finean hori ez izatia bakarrik guretako espazio bat ez, guk esaten gauena zen eragile desberdindako aterpe bat izatia. Eta niretako be oso importantia da, kanpoan dazen aurre iritzi horrek ez, gaztetxe beti lotzen da iluntasunarekin, zikintasuna, eta horri aurre iritzi horrek gainditzeko, eta benetan jendiak gaztetxea zelakua dan ezagutzeko. Bueno, harremanak asko. Hor tartien aurretik egon zen gaztetxe martxa aspaldi, baina gero bizikleta martxa behar egon zen, hor gaztetxetatik pasau zen, gaztetxe eta hainbat lekutatik, orduen hor harreman asko inzien. Baina hemen Baiara inguruan, gehien bat Oñati, Bergara, gehien bat Oñatikuekin zaukogun harreman estu haua. Eta hor tokau zan bebai, Kukutzan desalojuan arrisku hori zauen bitxartian, hor harremana zizan eitzen Kukutzakoekin, eta Kukutza neu behintzet orduentzen ezautu nauen, beste batzuk ezauketa zauen aurretik, baina Kukutza Euskal Herri mailan zen oso gaztetxe potentia. Eta alde hortatik oso inspiragarri izen zen, Kukutzak zaukon aktibidade maila, hastian zihar zaukien akrobazia tailerrak, zaukien danetik, esan pasada bat. Orduen izen zen oso inspiragarria, orduentzen gaztetxean gingo zen momenturako, ez? Gaztetxean orduentzen gingo zen nahiko indartxu eta goguekin gauzak itxeko, eta erabaki izan, normalien azte bukaeran itzen ziren gauza gehienak, ez? Kontzertuak, edo antzerkixak, edo sinia, edo bidana. Eta zinen planteatzen, azte barruan bebai, segatik ez, ez? Segatik ez, azte barruan igual asanblakuak eta ibiltzen ginen hemen pareta margotzen, edo bidana, gauzak itzen. Eta zinen planteatzen, azte barruan segatik etzan zabaltzen bebai gaztetxea herrira. Eta egin zen alegin bat, azte barruan hainbat tailer antolatzeko. Eta gehien fokua jarritxa bebai, Arrasateko gaztiak hurbiltzia, baina Arrasateko gazte askok kanpuen ikesten zabien azte barruan. Orduen esan gau, karpetuak hemen karpeto pio da, orduen segatik ez, eta bain gauen alegin berezi bat bebai, karpetuak hurbilarazteko gaztetxera. Eta bazigitzen antolatzen azte barruan hainbat tailer, txalaparta ikastaruak, dantza ikastaruak, euskal dantza ikastaruak, jenbe ikastarua, zirko tailerra antolatu zen, goma espuma tailerra, soinu ekipo ikastaruak, eta ez zan soilik bakarrik kontzertuak emutia kulturre ekintza moduan, baizik soinu ekipuan be ikastaruak hasi ziren itzen, eta bizitza hasi zen hartzen, gaztetxea. Eta hor tartian be bai kultur ostegunak zauzen, ostegunero, orduentxe hasiko zen. Apur bat lehena, apur bat erando, baina kultur ostegunak hasi ziren, eta horrek be ostegunero zauen kontzertua, oso puntual, oso eskaintza zabala emute jakon herrixai, ez? Oso potenti izan zen, gara jura. Gu asanbladan sartu gitzenean, orduantxe bageto zen makroeredu batetik, gaztetxea bizitza handiko gune bazan, astebururo egoten ziren ekintzak, gehien bat kontzertuak eta hola, hastian ziarreta bai, eta bai zan, herrira begira indartxu zauen gaztetxea, asanblada be bai,
Gisa da orduan txebe, generazio aldaketa baten muten hasi zala, gure aurrekuak eta hola jende esperientzia ondixeakin daola. Baina horre arazo batzuk egon ziren, alde batetik eraikinan beran gestinuak lan handixa erueten zauen, ekonomikoki beti zulo konstante baten gingu zen. Eta egisa da asanblada indartxu egon arren gure indar eta ahalegin asko faten ziela arlo ekonomikoa betetzera. Hor gero iago zen, 25. urteurrena. Hori bai zan hito oso importante da guretzako, zenbaki oso gero behia dalako, ordurako be gaztetxe hau asentauta zauen herrixan, aurreko asambleak eta injako lanakin eta hola, basaukon, herrixan, ez dakit prestigio bat esatia asko dan, baina herrixan basaukon onarpen bat, orduan bai ingauna izen zen, hori alo makro. Hor esan gauen, indar erakustaldi bat, herrira begira, kriston egitara ukainero gauen, eta oso politxa izen zen, egisa esan, ze bai, erantzuna gainera herrixana be importantia izen zen, eta horrek emuten dutzun txute horrekin, lan handixa indabe, ikuste erantzun badauela, eta herrixan babesa daukotzula, asko laguntzen dau. Iritzelduak, ustandikuak gure herriaz, goizetardatx berriketan gure herriaz. Nik ere nahi nituzke alako segurtasunak eduki, baina gauzak zer dien kontuak ez zaizkitatzen ongi. 25. urteurren hori bai ulertzen dugu inflexio puntu bat izan zala gaztetxeko edo asanbladarako. Orduan, asanblada oso fuerte zagoen eta bertan gaztau gauen edo erregauen azkenengo kartutxo horreik. Horita gero, jentiak itxin zauen eta asanblada gelditu zen nahiko ahulduta. Ikusi gauen zelan, beti ardurak berdinen gain jausten zienez, momentu hortan ez genekixela oso ondo zelan funtzion hau edo zelan eitzen ziren gaztetxeko gestiñoko gauza asko. Eta hor jarri gauen martxan rotazio sistema bat, pixkat asanblada horizontalau bat eratu nahian edo, eta norbait falta bazan ez gelditzeko gaztetxean kamotz. Orduan, inorrez izatia beharrezkoa eta eraberian asanbladan gingo zen danok izatia beharrezkoak. Momentu hortan ahulduta gingo zenez, ezin gauen permitiru beste inor joatia asanbladatik. Eta horrek ekartzen zauen beste modu baten funtzionatzen hastia. Eraberian, horrek ekarri zauen izan zen, herrira begira igual geuken erreferentzialtasun hori galtzia. Eske momentu horretan igual galdin bigauen gure arteko zaintza sare horreik indartzeko eta asanbladako kidiok gingozenak babesteko eta proiektu horrek aurrera jarraitzeko. Eredu zahar batetik gatozen, inertzia handixekin eta inkluso oso, ez dakit militantzia, baina oso eredu konfrontaziotik getozen. Eta egun batetik bestera hori bukatu izan, moztu zen. Eta egisa da, gazterixa geratu gitzela, erreferente barik, edo ordura arteko bidea derrepente, egun batetik bestera mozten da. Etzako egun beste funtzionantzeko modurik, hori izan bizi guztia mamau gauena, eta ontsa perspektibakin ikusitxak galduta geratu ginen. Eta nik ustot konturatu barik, Euskal Herrian feminismoan gorakadakin batera etorri zela funtzionatzeko modu berri hau, ez? Asanblada horizontalau bat eraikitzen hasi ginela uste dut, eta gure arteko zaintza sare horrik edo, gure arteko zaintzak ordura arte ezagun auki presentzialidade hori hartu zauela asanbladan. Eta poliki-poliki eta gure barik uste dut militantzia eredu berri baterantz hasi ginela joaten. Hogeta bosgarren urteurrenakin batera, generazio berrixa sartzen da gaztetxien, eta generazio horrei kriston puntxa emuten duzku. Bestalde Euskal Herrixan feminismoaren olatua be hasten da gorakada eukitzen, eta guk erabakitzen dugu bai asanbladan feminismoa ardatz bezala hartzia. Bestalde, arrasaten be ez deuken espazio horik feminismoan lanketak itxeko, eta gainera gaztetxean asanblearismoa eta horizontaltasuna praktikan jartzen zanez,
feminismoak bat itxen zauen, ez, kontzeptu honeikin. Baina zelan gorpuztan da guzti hau asanbladan, ez? Zelan ekartzen dugu benetan feminismoa arrasateko gaztetxera eta agakora. Asanbladan azten jesela bait, barne aldaketa batzuk emuten, alde batetik ardurai dago kixonez ez, momentu horretan honezkeroia emakumezko asko eusen asanbladan, egitza igual gizonak inkluso gutxiengoa ziela, baina bai da egitza arduran banaketa gizon bat gizonezko horrek iluten hau ez, hola naholako banatuta momentu horretan. Eta beraz, realitate honen aurrian, erabaki bat hartzen da ez, eta esaten da guazen ardura honek beste modu baten banatzera. Eta heltzen da momentu bat konturatzen zaila ez, igual hirugarren pertsona bat etorri asanbladara, kanpoko pertsona bat, eta entzun behar izatea komentarixoak esan ez. Jose ondo da neskak ez, eta zuk bakitut ondo bakitut eta kontzienteza gehixengori gizoneak osatuko alaukie ez nula zer entzun beharrik ukiko. Inkluso ailegau izen gaztetxe aurre ikusten bazan, ez dakit, goizeko 8 berateretan iztia, 6etan iztera, praktikamente, eta simplemente barra nauzenak erosetau zelako ja. Eta zaintza hori erdigunera ekarri zelako, ez? Eta poliki zaintzai prioridade horri emutiak, nik ustot gaztetxea bilakatu hauela elkargune eta bilgune leku bat, ez? Eta herrixakein baten bazakixen gaztetxeagune seguro bat zala, gaztetxe horreuela, eta egoeria eta biharre emunez gero gaztetxeak herrixa babestuko zauela. Pandemia garaian zaintzaren beharra inoiz baino gehiago jarri da mahai gainean. Gaztetxeak feminismoan lanketa itxia erabaki zauenez, ja ondala 6 urte, gaur egun be holan itxia erabakitzen dau. Egia da bai, inungo momentutan ez gauela planteau pandemia garaian ezin ginen gaztetxera etorri, baina ez batzia. Asanbladak online itxera pasatu ginen, eta horrek bai egia da, etxian zingo zenan arnazgune bat zan, guretako, eta horrek dakar bai, guk beste herrian, beste eragile batzuekin batera, gu zaretzia. Adibidez, herriko zaintzasarian parte hartzen dugu, gaztion beharrak entzuten ditugu, eta esan gaztion beharrak bai entzuten ditugu, eta gazte kolet bibentziak sortzen ditugu, eta bestalde gaztiekin batera bai apunte banku bat sortzen dugu, eta gainera, geratzen da oso evidentzia bai agakok, aspalditik, sortu zanetik daukan ikuspuntu eta gorputz hori, esaten dagoena, agako ez da espazio baten geratzen. Agako berdin da, nun dagoen, baina alatabe egituratuko da eta indarrautuko da eta gorpuztuko da, eta hori berriro evidentzian geratzen da, momentu honetan. Bestalde, bai burrukan ibili izan gara betidanik espazio hau gaztetxe moduan aldarrikatzeko, baina egia da, momentu honetan fase hori ja superatu dugula eta inkluso Euskal Herrixan beste gaztetxe batzuentzat erreferente bihurtu garela, ez? Agakok demostra dauela badaukola egokitze eta moldatze gaitasun bat. Azkenean ziurgabetasun egoera konstante baten gaz, neurrixak, legiak une oro dabiz aldatzen eta agako gai izen da horren aurrian moldatzeko, ez? Eta forma berrixetara egokitu eta aukera berrixak eta ate berrixak zabaltzeko. Belar artean, bakardadean, biluzik dantzan. Oinak guztirik, lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Pentsamenduak joan egin zaizkit egunarekin batera. Iluntasunak hartu egin nau negar malkoak. Gau ilun honen azken arnazketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut
Munduak azten banau, lur honek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, bentsat euritanten artean, ilargiak erakusten duen, aurpegiaren aurrean eskatzen diet. Ze izen da Agako niretzat? Agako zuen mundu ez da niri? Joder. Bizitza irakaspena handixa. Bai, jende aurrean hitz egiten, bai, jendeai entzuten, konsensuetara heltzen, gauzak antolatzen bai, bizitzan mugitzen, apur bat, ez dauen lekutik lortzen, batera deitxu, bestera deitxu, handik hemendik eskatu. Soltetan, konprometiruten proiektuekin, publikoan hitz egiten, eta eman duzta lagun pilo bat, eta nire gaztetasuna, eta jazta. Eta oso posina Agakoko parte izan izenaz. Ikastia, nola harreman horizontalak ahalik eta modu hoienien erueten. Bizitza, eta nik beti esaten dut, ez? Zoine. Joder, para mí supuso el poder hacer realidad mogollón de sueños, mogollón de inquietudes, de mogollón de gente. Niretako Agako izan da nire identidadian parte. Ni hoi nazenanaz, asambladan ikasi eta asambladak eman duztan dan horrengandik. Agako niretzat izan da zutabe importante bat, batez be harreman egitagokixenez, azkenean familia bat osatu dugu hemen, eta nik Amaia Moruan garrantzia handia muten ziete harremanei, uste dutelako garena izatera heltzen laguntzen eskola. Aprobetzatzen jakin ez genuen aukera bat, nik holan gogoratzen dut. Agian gerora hasi bezala balizo izan dauena urrengo gaztien dako, ez? Ni nazen modua Agakon parte izan nazelako, eta nik hemen ezagutu duten jende danak, horrek niri gauza asko aportau doz, baina nietako postasuna izango nagoen dara. Biziposa, ze ni saltzan ibiltzea gustatzen jat, eta nire ibilbide pertsonalagatik, baina herri honetan leku bat. Nor nazen be, Agako badauko horre eragina handixe, ez? Eta nire izaeran parte bat bada bintzet. Nire Agakok eman duztena izen da ikaspen handixa. Munduz gaur eguna zen dana. Dana ez, baina ibertxetan pasabinaz. Bizitza, beti aldarrekatu dugu errefusa garela. Nik beti esaten dut, errefusa gara, eta errefusa hori da, jentiak nahi ez dauen hori batu da. Eta jentiak nahi ez dauen hori, baina guk bai nahi dugun hori, eta maite garen hori batzen garenean, olako proiektu politxak sortzen dira. Izen zen apur bat mundura ataratia moruen. Arrautza oskoletik urtetia moruen. Eta beraz, ez naz gai esateko 5-10 urte barru Agako nun zeinekin taslan egongo dan, baina bai hausartzen az esaten egongo dela. Zahar bateko pelikula da aldapa malkartxuak errekarrotua gaztetxien azisa landatzerakuan ibiltzen hasi eta entzun zan oioa. Klausurarik gabeko